Nahi jendeak behitzeit penakin, da jendeak behitzeit admirazioakin. Orduan, behaiek ikusteuenean baita ere, nik ba, aldetela bizitza normal bat egin ere limitazioakin, baino aldet, ez? Ba, nere ustez behaire ba, behiak irikitu izio, eh? Eta guztiz aldatu gaten egun bat. Nietzako lehen nintzen persona bat edo zerreitzeko gai nintzena, hobeto txarro, baina edo zerreitzeko gai nintzena, eta egun horretatik aurrera, ba ez naz gai edo zerreitzeko. Eta asko baldintzatu osten iztripu horrek nire eguneko tasune. Orduan, bai uste dela egun bat, ba, bueno, ba, beste gauza asko ikasteko balei izan doztena, edo nire buruaz ba, konfiantza puntu bat, edo aurrera gauzak ateatzeko ba, balizu iztena, edo irakaspen pilo bat emodoztu zena, beste gauz asko baloratzen adibidez, baina ez da egun zoriontzun bat niretzat. Da egun bat niretzako nire bizimodua guztiz aldatu zena, Ibonek esan du bezala, ba, biok amputatua geha eta horrek ba, bizi kalitatea aldatu iteu, adaptatzen ikasi berdezu. Behai, heldu osala gertatu zaio, orduan ja bizitza askoz gehiago sakan inda, ni guaindikan neon ikasten, aber, ikusten zein itzan da zer nahi nun. Orduan, ba, ez dakit, baino bai izango beti egun bat horre ongoana. Ezkenean gure bizitza guztiz aldatuzun. Bai, dudari barik. Bai, ni guztiz moldatu biharrak nire bizitza. Gabetan esanatzen zaren nien komunako guaz eta muleta behar hori komuna juteko edo ez dakit, oin egun batzuk indituaz etxetik kanpo eta beti muletan pendiente o baterizik gaztatzen bako hankari ostrezto kargau da patapalo bat emoen hori hor eta orduan horrek asko aldatzen dugu egunerokotasun hori neuri eta, eta familixi eta bikotiai. Eta nire kasuan nik ikasi berzanun gauza pila bat, ni eskerra izan naiz betitik, baina egunerokotasuneko gauza txikiak hortza garbitzen aztetikan kulerua jaztea edo ezketana hasieran behintzat ikasi arte esku batekin iten niretzako izan itzan oso dependiente eta hori ere oso frustrantia da. Bai, eta nahi oso independienti zen. Claro. Zu zeure kabuz nahi zuzen gauza, baina askotan ezin duzu. Orduan laguntza eskatu dizu eta ez da erreza. Horrek egiten pola duzen buelta bera itzotzu, ez, apurtxo bat, ez? Jo, ezintasun horrela, frustrazio horrela, mala hosti horretara, ez? Nire lehenoko bizitza normalea bueltatu eta ba, beso puzketa falta zait. Eta psikologikoki bai berzan un laguntza asko. Baina ez, onartzeko besua falta zaitela, baizik eta gehiago, ez nula lortuko ba, familia hori edo nire lagunak etzielako maiteko eta holako gauzak bazkenean burutikan pasatzean barbaridade pila bat, baina hori danare espazu lantzen, bai, bai. Ibon, bizi zeude tanka moztu dizu, zan ziaten. Eta emaztea zego laurren goratzen az, desan niola, nire atopo beste bat, zenik ez dut desertarako balio, esaten, baina mierda. Onartze hori, ja ez dala, ez dala bardeina izango, sekulo. Bai, bai. Eta guztot, eskaini inbiko ditzakela, edo zein istripu potente egiten duen personari, laguntza psikologiko bat, lehenengo gunetik. Beharra nahiukan gauza basan gurutan sartzi. Osa, gorputzek eskatzena eta buruk eskatzena. Enitzen sartu kompetizioan alor horretan, ez, ni terapia modun laguntze osten. Inigo bilbatuak bera belauniko ibiltzen da, da berak esaztea, jo, ni bat euskat tabla zar batzuk ez ditudanak erabiltzen, eta probatu, eta zena, ba, segaitxik ez. Eta holan hasi nintzen, guztiz sortez, edo guztiz nahi gabeko gauza bat, urte bete doi neban, eta banek izan Espainiako txapelketa bat zegoela, Galizian, junginen, tonto, Espainiako txapeldun gatu, eta ia ruleta bat etorrezan. Ja, igaz iregin hasi, eta hori da, mundialera gero Kaliforniara, eta junta sorpresa izan zen, ba, munduko laugarren nahitzeko aukeri. Pasan itzan, ez nua probatzetik, baina nivela hartu nunean txapelketetan hastia, Europako txapelketetan, munduko kopetan, eta gero ja, ba, munduko txapelketan, eta aiatze bat da. Paralimpiadeta, ba, hueto. Guain, esate kirola zer dan, eta esate kirola da nire bizitza.
Baina gero baita ere ikasi dut, ez dala bakarrekan kirola, ba, bizitza sozialare zaitu berdala, ez dela horre rendimentuare bajo dala. Orduan, autoexigentziare kontrolatzen jakin inberda, osea, oso preparatuta jo nintzen mundial eta buruz, eta ba, emaitzetan ikusi izan gero. Osea, ojala hola segitzea ez dakit ze pasakoa, baina bueno, ba, momentuz bai oso ondo, batez ere indeten lan hori guztia, bueno, indeun, porque ez nahiz ni bakarrikan, lan guztia gatikan, bai urria asko da, eta horrek kontatu azkenian ez, batez ere mundu honetan sozialki, baino gauza askoz gehiago lortu ditutelako, orduan alde hortatik oso pozik nago. Ba, nok esan gozten nire ondala... Entuzo, no? Iazko ireian, junintzen Espainiako txapelketara parte hartzen da urte betez da pasau, eta hori, ba, munduko final baten egon alizeti, eta goita ama segundu faltarte bigarren, da jo, hor egon alizeti bakarrik, edo Europako txapelketa baten ba, lehiatzen irabaztea, ba, kirola lorre behiratuta behintzat, ni apiskat harrituta nago. Eta ikusten dut hori, urte bi baino gitxio nabilela, ez? Surfe okitu honegaz eta bo, bueno, ba, hor gauzela. Hor gauzela. Ordu, ba, besti badare, amalo bat urte surfeetan edo txikitatik da sanputa utea, o australiarra idolo modun hartzoten hori, ba, berroi urtetik gora dara surfeetan, da esatu, joder, ba, bueno, ba, hain txarrak ez gara, ez? Nire helburu nagusia da, 2026an, paralimpikotan parte hartzea, guztiz osasuntxu egotia, disfrutatzea ireten bajada hori. Bueno, bai ingozten ilusio bat urrengo joku olimpiko, paralimpikutan Los Angelesen. Surfe okitue olimpiko izango bazan eta parte hartu alizeti hori izango zan, bueno. Arra. Ah, arra, beretan. Laguntza asko falta dira. Osa, nik lehen urtean goratzen nahi izaten nula jo, 25 urte askat, eta gurasua askatelako, eta bai ordaintzei, nire gaztu dena ordaintzei du baino. Eta irabazi, zi, berdot gero, ite dituten nian ez dakiz emat urte, amontxo bat nahi zenian. Gure kasuan da, neguko kirola, udako askoz gehi ikustea. Emakumia naiz, gizona nagaio jarraitzea. Eta gainea, adaptatua, osea, dazkatirun faktore kontran, que zaila egiteu, baina bueno, baitare gero eta laguntza gehi ikustea, orduan esperantza horire badao. A ber, noiz eroriko zaigun guri. Espainiako selezinuek eramaten gaitun bitartean, eta ordaintzen badozkuz munduko txapelketan, Europako txapelketan gaztuak, ba hori, ze surfarenean bazegoen euskal selezioa pelotarekin batera egingo tesan olako zozer, baina movimendu gutxi dago. Orduan, ba, bueno, beste aukerik ez dagoenez, juten za, eta da nire kasua mentzat, txapelketa bakarrak ordainduta dauzkadanak alojamendua eta bidaia. Beste zirkuito mundial bat, zirkuito europeo bat dagoz independienti dienak, edo marka registrada modoko batzu dienak, eta horietara juteko, ba, norbere boltzikotik ordaindu behar da guztia. Diru laguntza gutxi ikusten dituen, ez diru sarrera genean ez ikusten, ba, bueno, proiektu bat sortu neban, aparretan biziteko proiektu bat, horrekin ibili naiz, ba, kirole okituan jasotako esperientzi guzti horrek, Iazko mundialian begisek ireki jatezelako pilo bat ez, ba, horiek transmititu nahian eskola askotan, eta hitzaldi batzuk ematen ditun, ba, diru kopuru baten truke, taiartxo batzuk. Bide batez albazan, ba, behar bereziko esan pertsonak edo gaztetxoak aurkitzen baneba esan bidean, ba, pertsona horiei erakutzi surfak, surfeokituak zenolako ateak irekitzen dizkien, ez? Ose, askotan zilean dagoen pertsona batek, ba, ez dago imaginetan, surfa praktikatu dezakenik. Ta bueno, ba, urten munduko txapelduna izan da, espero dut, CSD-tikan beka bat usten dut, kriterio bat ez ditutela jasotzeko, baina, bueno, handikan prozesuan da, osake. Ba, Europako bigarren egin da bain be, ba, beteko nituzke segur asko rekizitoiek, beti ere, Gabonetan, paralimpikoa dala, kirola esaten badabe. Hor asko aldatuko zan nire kasun, diru laguntzak. Lehenon ere besuan ekan, ez? Eta besuan ekala nien itzak konturatzen. Enakin hainbeste pertsona existitzean ikan olako ezgaitasun, oza, enun inorre zagutzen. Eta, klaro, ba, pixkanaka sartzen, ba, nahi gertatutakoan, sartzen aztezea mundu hortan, da ikustezu jende pila bada, hola. Eta, ba, baitare jendiak, bueno, adanetik handago, ez? Nahi jendiak behitzeit penakin, da jendiak behitzeit admirazioakin. Orduan, behaiek ikustuenean baitare, nik
ba, aldetela bizitza normal bat egin nire limitazioak baino aldet, ez? Ba, zu bezala edo zein pertsona bezala. Ba, nire ustez behaire, ba, begiak irikitzaizkio eta, ba, ez dakit, ba, nire ustez danoi, eske danontzako onura da. Nei adibidez umiak inegote horreke asko betetze izoa. Behaiek ere ikustet, eske behaiek hain normalidades ikustu eta hain natural esategu edana, ba, esategu, ah, bale, ba, bueno, ba, besua garri falta zaio, ba, listo. Hori, oza, jakin hain una jakin dut eta listo. Ni askoz komodo sentitzen az, eskola baten. Bai, egun ikasleen aurrien, egun da bertan barren aurrin, uretara juten edan azenin hor, da arginan horra torten din turista dana kamara egin da ozena, baina hor ikusten nagoen ine, dana begire, kamarias, miralea ese pobre txabal. Ikusiko basan gehiago edo erakutsiko basan gehiago, ba, etzuen hainbeste behituko, jendea behitzeko, zeba ez daude ohituta olako hanka bat ikustea, beha entzako oso zeberria eta orduan nahi gau ere, eta orduan, emango basan normalidade ez, eta ikusiko basan, eske, danian gaude, danian gaude amputatuak. Ke ba, gure azkenengo munduko txapelketa ez zintzan inoen ikusi, ez da YouTube-en, eh. Nire ama ke jaidatzi zuen, baina ez dakit, pixkiz. Ez dakit zeba ez zuen bota ez dara inoen, ez dakit. Azkenean nire ustez jendeak ikusiko zuen, zabalduko basan zeba ez, no? Seguro bai ez. Baina hori da problema, ez dala, ez dakit ez dara hainbeste interesatzen, ez duan hainbeste irabazten, o ez duen saltzen, ez dakit. Baina gehiago ikusi beharko litzatzen.